Eusko Jaurlaritzarekin lankidetzan Euskaltzaindiko Sustapen Batzordeak antolatu duen 15. jardunaldi honetan, hemen eta orain, Eba Castro, Euskalteleko Eba Castro izan behar genuen gurekin, baina azken orduko osasun gorabeherangatik ez du etortzerik izan. Dena dela, Euskaltzaindiak ondorengo egunetan, jagon jardunaldi honetako hitzaldi guztiak sareratuko ditu eta hor ere Eba Castroren hitzaldia ikusteko eta entzuteko aukera izango duzue. Kaixo guztiei, eskerrak eman nahi dizkiot Euskaltzaindiari jagon jardunaldira gonbidatzeagatik eta jardunaldian bertan aparte hartu duten erakunde eta pertsona guztiei. Aurkezpenarekin hasi aurretik, barkamena eskatu nahi nuke, jardunaldian bertan egon ezin izateagatik, azken momentuko osasun arazoak ukin ditulako, eskerrik asko ulertzeagatik ere, eta eskerrak berriro bideo honen bitartez gure aurkezpena egiteko aukera emateagatik. Aurkezpena parketekatzera noa. Euskararen erabilera guretzat ez da bete beharreko zerbait, baizik eta enpresa gisa identifikatzen gaituen Euskaltel taldea Espainiako telekomunikazio konpainia nagusietako bat da. Pertsona, erakunde eta enpresen komunikazio beharrei erantzun integrala ematen diogu. Galizian, R markaren bitartez, Asturiasen telekable markaren bitartez, Euskal Herri eta Nafarroan Euskaltel markaren bitartez, eta Katalunian Raktel Plus markarekin. 25 urtetik gora daramagu merkatuan, zuntz optikoa eta telekomunikazio zerbitzu konbergenteetako lider gea bakoitza bere lurraldetan. Gainera, Virgin Telco marka berria atera dugu udaran eta horren bidez Espainiako merkatu osora iristeko edatze estrategia dugu martxan, abiadura handiko banda zabala, datu volumen handiko telekomunikazio mugikorrak eta telebista eskaintza sendoa eskaini nahi diogu 20 milioi etxebizitzako merkatuari. IKT-etako soluzioak eskaintzen ditugu ere, etxeko eta enpresetako bezeroen komunikazio ziklo guztirako, zerbitzu teknologikoen aukera, zabal baten bidez. Internet, telefonia finkoa, mugikorra, telebista digitala, banda zabala, eraldaketa digitaleko prozesuak, big data, adimen artifiziala, hiri adimendunetarako soluzioak eta 4.0 industria. Euskaltel osatzen dugu lankideak 350 gara, 143 euskaldunak gara, eta 200 lankideek parte hartzen dute euskara ikasteko planean. Euskara ikasteko plan hauek urtean zehar egindako formakuntzak dira, bai online eta bai presentzialak izaten dira, eta formakuntza hauek ez dira bakarrik euskara ikasteko, baizik eta euskara maila hobetzeko ere. 100 langile hartu genuen Euskaraldiaren lehenengo edizioan ere. Euskal gizartearekin batera hazi gara eta gure zerbitzu eta produktu teknologikoak eskaini egiten ditugu gizarteari telekomunikazio beharrei erantzuteko. Lorpen aldia da hemengo enpresa batek halako lidergo maila eskuratu izana, are gehiago ekonomiako sektorerik konpetitiboenetako batean eta nazioarteko operadore adinetakoak aurrean ditugula. Euskal gizarterekin dugun konexioari esker, lortutako guztiaren zati handi bat,
Eta konexio horren erakusgarri dira Euskaltelek urte hauetan hainbat arlotan egindako lankidetzak, babesletzak eta emandako laguntzak. Horri esker, herriari, pertsonei, elkartei eta gizarte, kultura eta enpresarloko kolektiboei lotutako marka bat eraiki dugu. Beti ere euskera izanik gure bezeroekin komunikatzeko bidea. Telekomunikazio operadore gisa hasi ginenetik euskera enpresa barruan naiz eta kanpoan bultzatzeko konpromisoa hartu genuen. Horretarako 1989 geroztik euskararen trebakuntza eta euskararen erabilera bultzatzeko zenbait ekimen sustatzen ditugu Euskana planaren bitartez. Konpainia sortu zanetik ulertu dugu beti euskara identitate marka moduan. 1985ean jaio zen Euskaltel, 3 urte pasa ondoren, 1988ean hasi ginen lehenengo zerbitzuak merkataratzen. 1989ean euskararen hizkuntza kalitatearen saila sortu zen helburu bakarrekin. Eta hori zen, lehiakideekin bezeroen aurrean bereizgarri garrantzitsua izatea. Euskararen erabileraren adibideak erakutsiko dizkizuet. Hemen adibidez, bezeroenganako komunikazioak euskeraz egiten ditugu, eta hauek dira adibide batzuk. Giga mugagabearen eskaintza, Datastrofea, txirrindularitza sustatzeko kamiseten opariak, eta Algara gauak, monologoak ikusteko gonbidapenak ere banandu genituen gure bezeroen artean. Telebista bizkentzetan dago, gazteleraz, eta euskeraz ere jartzeko aukera dago. Bai menua, bai bideokluba, zuzenean programak eta pelikulak ikusteko aukerak, grabaketak, osoa erabat euskeraz dago eskugarri. Telebista eskaintzan, Euskal Herriko kanal guztien edukiak ere eskaintzen ditugu. ETB, 11 telebista, Goiena, 28 kanala. Webgunea, eremu publikoa ere euskeraz hautatzeko aukera dago, hemen goran ikusten duzunez, gaztelera edo euskera hautatzeko aukera daukagu, adibidean ikusten bezala, Black Fridayen eskaintzarekin. Sare sozialetan ere, 40% euskeraz argitaratzen da, barkatu. Hemen berriz, txirrindularin adibideak, goazen, Datastrofea. Mugikorreari dagokionez, fabrikatzaileek ez dituzte telefono mugikorrean eskuliburuak euskaraz ateratzen. Eta horren ondorioz, gu eskuliburuak itzultzen hasi ginen, eta gaur egun ez dugu euskarazko libururik gabe merkataratutako mugikorrik. Nola ez, Euskaraldian ere parte hartu dugu eta digitalizatzeko lanean parte hartu dugu ere. Beste zenbait alderdi ere aipatzekoak dira euskararen arloan, esate baterako Euskaltel ikastolen
elkartearekin lankidetzan aritzen gara euskararen urteroko festak babestuz. Adibidez, ibilaldia, Araba euskaraz, kilometroak, Nafarroa oinez. Horren gain beste hainbat kultura ekitaldi ere lagundu eta babestu ditugu, hala nola Euskal Herriko bertso txapelketa, korrika, Durangoko azoka, Euskal Eskola Publikoen jaia, ETB-ren goazen telesailaren ikuskizuna eta .eus fundazioaren webgunea. Euskara planaren barruan, gure helburu ez da bakarrik bezeroekin euskaraz hitz egitea, baizik eta gure hornitzaileekin, lankideekin eta orokorrean gizartearekin. Baita ere, gure euskara maila hobetzea eta euskara enpresaren jardunean txertatzea. Eta guzti hau nola ez, euskara gehiago erabiltzea orokorrean. Euskara beti izan da gure identitate marka. Telekomunikazioen hiztegia prestatzen hasi ginen, 2002an, Euskara planarekin jarraitu genuen, helburu bikoitz batekin. Batetik, bezeroarentzako zerbitzua euskaraz bermatzea, eta bestetik, langileen artean euskararen erabilera sustatzea. Helburu horiek lortzeko, ekimen ugari genituen martxan. Prestakuntza plan osoa, erabiltzaile talde dinamikak, bazkide kanpainak, lehiaketak, hori guztia esperientzia aberasgarria izan da guztiontzat. Gaur egun, bide beretik jarraitzen dugu, Euskaltelek gure hizkuntzaren erabilera dagokionez, kanpotik zein barrutik erreferentzia izatea jarraitzea bermatuz. Ekintza hori guztiei esker, bai trebakuntzan eta bai enpresan, euskara erabiltzeko konpromisoan, gaur egun Euskaltelen 95% baino gehiago gara euskaldunak. Hauek dira gure barruko ekintzen adibide batzuk. Mintza praktika taldea, langileen mintza praktika taldea, euskara maila desberdinetako langileak osaturik, noski. Langileen ikasturte bukaerako topaketa, eta euskara pilula, astean behin euskararen inguruan langile egindeako galdetegia. Bezeroen arretan aldetik, gurez bezeroen arretarako zerbitzu oinarriak hauek dira. Telefonoa daukagu eskugarri, posta elektronikoa, sare sozialak, mugikorreko apa, webgunea eta webgunaren barruan txateatzeko aukera dago ere, eta Euskalteleko denda. Guztietan, departamentu guztietan, ehuneko egunak elebidunak dira, hizkuntzetan hitz egiten dute. Gure bezeroek identifikatuta ditugu, guztien hizkuntza aukera daukagu identifikatuta. Gaztelera, euskara edo elebiduna. Zergatik elebiduna? Batzuek, familia batzuetan posible da batzuk euskeraz nahi izatea, bestek erdaraz, orduan kasu horietan elebiduna aukeratzen dugu eta horrela deitzen duen bakoitzean galdetu egiten diegu ze hizkuntzatan nahi dute egin. Eta batez ere enpresatan ere oso ohikoa da. Hizkuntza aldatzeko aukera dago, mugikorra euskeraz jartzeko aukera dago, postontzik euskeraz postontziko mezuak euskeraz entzuteko, mezuak euskeraz jasotzeko, bibiren bitartez aldatu daiteke hizkuntza ere.
Hizkuntza aldez aurretik hautatzeko aukera daukagu, hor ikusi duzuen moduan, hala ere edozein momentuan bezeroa hizkuntza aldatu dezake. Askotan gertatu daiteke, deia euskaraz sartzen dela, euskaraz hitz egin nahi duela bezeroa, fakturaren inguruko kontsulta bat da, eta askotan kostatu daite zaie eta gaztelera pasatzen dira. Posible da kontrakoari izatea, baina aukera hori ere ematen dugula. Eta bezeroaren hizkuntzaz aparte, beste atal bat daukagu hizkuntza ere aukeratzeko desberdina izan daitekeela. Hau da, eskaerak eta matxurak kudeatzeko. Kasu horietan, bezeroak aldu eskaera horrentzako hizkuntza desberdina hautatzea. Eta eskaera horrekin loturik dauden komunikazioak, hau da, SMS-a edo e-maila, askotan bidaltzen diegunla bezeroei jakinarazteko bere matxura konpuntuta daola, edo bere eskaera kudeatuta daola, bezeroak nahi duen hizkuntzan jaso aldu. Operadore guztiak dei bat jasotzen dutenen, bezeroaren hizkuntzaren abisua jasoko dute ere. Hemen adibide honetan, euskara jartzen du. Bai, orduan honekin, operadoreak jakingo du dei hori euskaraz hartatu behar duela. Eta transferentzia bat egin ezkero, deia jasotzen duen operadorak ere jakingo du ze hizkuntzatan zuzendu behar da bezero honengana. IVR ahots bidezko erantzun interaktibo arreta daukagu, sistema automatikoa da, eta sistema automatiko honek egiten duena da deia operadorei bideratu. Baina, bideratu horretikan, zerbitzua, bezeroa atenditu behar du bera nahi duen hizkuntzan. Eta noski operadoreari pasa informazioari. Nola egin hori? Bezeroa ez bada, noski ezakigu ze hizkuntzatan nahi du hitz egin. Beraz, kasu horietan, beti galdetu egingo diogu ze hizkuntzatan nahi du hitz egin. Eta kasu horretan, audio hau entzungo zuen bezeroak. Ongi etorri Euskaltelera. Bienvenido a Euskaltel. Kontsulta euskaraz egin nahi baduzu, esan euskara edo sakatu bat. Si deseas ser atendido en castellano, diga castellano o pulse. Entzun dezuen bezala, beti lehenengo hizkuntza euskaraz da, eta jarraian gazteleran. Bezero izan ezkero, jakingo du ze hizkuntzatan nahi du hitzen, bai, finkotik edo mugikorratik deitu ezkero, ikusiko deu, bai bere bezeron fitxan ze hizkuntza dauka aukeratuta, eta bezeron fitxaz aparte, mugikorra ere begiratuko deu, ze hizkuntzatan dauka, eta horren arabera atendituko deu. Zer gertatzen da mugikorren kasutan? Bueno, hala ere, mugikorretan hizkuntza aukeratu gabe baldin badauka, hizkuntza hautatzeko aukera emango diogu. Eta kasu horretan, mezu entzungo du bezeroak. Horretatik deitutakoan euskaraz erantzutea nahi baduzu, esan euskara edo sakatu bat. Si deseas ser atendido en castellano cuando llame desde este móvil, diga castellano o pulse 2. Orduan, kasu horretan, bezeroak hautatuko zuen. Eta hortik aurrera, mugikorra horretatik deitu ezkero, zuzenean hartatuko dugu hizkuntza horretan. Barkatu, horrengo diapositibera pasa nahi nun eta mezuak ateratzen naizian. Bueno, orduan, behin IVR-ak bezeroaren hizkuntza dakila, operadoreari pasatzen dio informazio hori. Izan daiteke aurretikan aukeratuta daukala, edo momentuan aukeratu delako. Lehen ikusi dugun oharraz aparte, beste abisu bat jarriko du operadorea. Ziurtatu nahi dugu operadorak entzun dula eta badakila dei hori euskaraz dela. Orduan, aplikazioaren informazioaz aparte,
aurreko diapositiban ikusi dugun abisua euskaraz, kaskon bitartez audio bat entzungo du, esango diona, deia euskaraz. Orduan, kasu horretan, operadorearen sarrera beti ongi etorria euskaraz izango da, beti lehenengo hitza euskaraz da, eta bere aurkezpena, bere buruanen aurkezpena, bai izango dela bezeroak aukeratutako hizkuntzan. Hau da, naiz eta gazteleraz aukeratu, beti ongi etorria euskaraz izango da. Zergatik? Aukera hori emateko bezeroari edo jakin dezala euskaraz egiten dugula eta nahi izan ezkeo euskaraz ere egiteko aukera dauka, naiz eta gazteleraz hautatu. Orduan, ongi etorria beti euskaraz egingo dugu, Euskal Telegunon, eta aurkezpena nire izena Eba da edo mi nombre es Eba, bezeroak aukeratutako hizkuntzan egingo dugu. Telefono bitarteko arretan, euskara aukeraketa oso bajua da. 2010-en 10% zan eta joera berakadoa. Gaur egun 6%an gaude. Posta elektronikoan eta sare sozialetan adibidez egonkor jarraitzen du 1,5% eta 2 artean mantentzen da. Faktura, bezeroak jasotzen duten faktura ere euskaraz da, euskara jasotzeko aukera dauka 100% euskaraz, hala, elebidunez ere jaso dezake. Lehen esan bezala, kasu batzutan senarra badaki euskaraz, emazteak ezaki, orduan, elebidunako aukera daukagu, zergatik ez. Lehen komentatuko dugun bezala, webgunea euskaraz da, eremu publikoa eta eremu pribatua ere euskaraz edukitzeko aukera dago. Aplikazioan, mugikorreko apan ere, hizkuntza hautatzeko aukera dago eta hori egin ondoren, informazio guztira app-an euskaraz agertuko litzateke. Webgunean ere txata daukagu, lehen komentatutakoa, edo zein zalantza edukiezkeo, mezu hau agertuko litzateke, txat konversazio bat, elkarrizketa bat, hasteko aukera dago. Dena euskaraz izango litzateke ere. Sare sozialetan berdin, hauek lehen ikusi ditugun mezuak, mezu publikoak ziren, eskaintzakin loturik, hauek dira mezu pertsonalak, bezeroekin banakako elkarrizketak. Galderak, eskaerak eta bar. Eta dendatan, nola ez, dendatan mezu guztiak, zona guztietako mezuak euskaraz ere datozte. Eta hau izan da dena. Mila esker zuen arretangatik eta gero arte.